oharrik edo aktarik ez onartu emoten dugu aktan. Bigarren puntu kreditu aldaketak, hainbat kreditu aldaketa, lau kreditu aldaketa eta danak aitzen emoteko. Bata da, Barinako frontoian joko berezizek aldaketa jartzeko hori, eta orduan transferentzia bat itzen da, Barinako partida batetik beste batera, kreditu transferentzia bat. Bigarrena, Guagoneko tabernako lavavajillasa estropeatu dela, orduan kreditu adizionala, hau da, geldikinetik kreditoa hartzea, lavavajillasa egiteko. 13. kreditu aldaketa bebai kreditu adizionala izango litzateke, batetik tiket bai jubilatuen taberna, tiket bai sisteman sartzeko baliabide hori tabernari lotutakoa da, ez da pertsonari lotutakoa, eta orduan tiket bai kaja registradora erosteko. Eta gero, honek Etxebarriko bizikleta biderako espropiazioetarako partida osatzen da, 9.000 eurokin. 8.000 eta piku izango da, baina ordino erabazia askut ez dauelez, kopuru borobildu da 9.000. Gero kreditu habilitazioa da, diru sarrera pare bat egondi eta orduan egiten da diru sarrera sartu eta gastua be sartu. Batetik berdintasun arloko diru laguntza bat, ez dakit zeuk zehaztu bat duzuen zehatzenean. Hau da, tituba prozesuan zera diru laguntza bat eskatu zen, eta uste dut gainera uneko unien jaso dela eta da hori jaso dela. Jartzen dena, sarrera eta gastu dena, barru batetik. Eta bigarrena da, San Cristobal ez dakit enteratu zinen, komenta hori dugun, ez dakit lurralde batzarren azkenan komenta hori duen ez, Itxurretako San Cristobal eguntzean kanpaile planpuntu duen. Eta, bi gauza kanpai barrixe, erosi bizan, eta gero berak kanpaile apurtutakoen teiatu apurtu ben, zen kanpaile hori bota eben, eta orduan hori dana seguruek kubritzen duzku, eta seguruan ingresu eta gastu. Kostoiako kanpai gile bat horretzi, ez da gauza erretzea izan, baina, topau da, da horretxe danak izan dira aitzen emotekuek, orduan ez da boskaketarik. 2008ko kontu orokorra onartzea, hau iratze galdu itxen asapur bat, kontu orokorren urtero egin izaten da, hori da bizkaia horretik, ez da? Hori da. Antolaketan komentatu zen, eta da horren pasaren urteko bazelan gelditu zen erakina, eta bazelan amaitu zen udala kontuek, superabitagaz, eta gorteko zuen agurten bat txosten horretan. Hainbeste dokumentu bidaltzen di, eta onartu behar da guztiaren 21 orduko, eta gero tribunalera bidatu. Honi lotuta galderarik edo zuzer, hau bai boskatu egin gartu genuen gezta iratzen? Bai. Aldeko boskak, hau batez, onartuta kontu orokorra. Laugarrena, Aldazarreren esperientearen barri egotea. Gaur justu iratzek bialdu dau, udala parejaduran txostena, apur bat obran barri emoten da bena, ikusten edo sari, zelan doien, arrixe tokau dabe, jakin edo esperosan zan, dardarak eta makinak eta zerakin dabiz, lehenko fasean da dizun dino, egia da arrixek apur bat atzeratu dabela kontue, eta baina espero dabe, aurreratzea faseak apur bat solapatuta eta somez barainak solapatuta, espero dabe aurreratzea, gurutzatuko dugu ze atzamarrak, epe barrun ia amaitzen daben, eta hoxe. Arlo administratibotik ez da egon barririk, ez da. Egiteko lagurbitzu bat, dago esaldi, eta prestatu dago txosten hori, eta behitzatu eta igual egoki zeu egiatzea gaur. Zeran komentakatuko nego ez duzen administrazioko izan bazan, baina horretan ez dugu barririk ez dago nire sertifikaziorik, hori da, oin jaixetan jarritxuko dabe biharrien, baina Carmen egunin bai parau dugu dabe. Berez espero zan, neurri baten tapautela gatzei zunduk eta jaixetarako, baina
zulora jauzi. Eta pentsetan dut, hoxe dela ez, enidan txostenan horrela jasotzen da, egin ingola dela, neurri batera arte hori. Mugidu behar izan dire, jaizetarako hila da, ekintza batzuetako ibilbideek eta bakura moldatu egingo die, baina, beti, espero dugu, datorren urtien, alde zarratetzie, txukun, jaizek ospatzeko. Eta, hoxe, ezagik besterik horre... Bai, bai, ez da, iratzi ikusi, ez da, irunez hartu dela? Irunez hartu da? Bai, ezin gabatzen. Hemen justo hortxe. Hortxe. Bale, bosgarren puntu da onartzekoa, hoxe, Martin Segunda Etxeberria bizikleta bide bat egingo dela, hori dago jakitun zauzen, eta, lehen urratza da, espropiazioik, ez da, tramotxo baten Martin Semengo lurrek die, eta lur horrek obran Martin dala, ez da, inversiorik egingo edo dirurik egingo, ez da, zerbitzu orokor bat dalako eta reputazioa arduratuko dalako, ez dut, txabarko dalak zati bat egingo dau, baina bai ingar dau desjabetzak, ez da, esan dago, lehen esan dugu horkeritu aldaketa daude prestatu dela. Eta orduan, hortxe eukiduzu ez dakit txostena eta zeintzu diren espropiauko diren lursaileak, jauriekin ja egon da gagoz, eta gaurko onarpena eta gero, ia bete honen amaieran, etorriko dira Bizkaiko Foru Aldundikoak, aktak eta sinatzera, jauriekin, eta ondo bidien, datorren urteko 2026ko urte amaierako, egon die espero da, hori azkeneko Jesusek, zelan dorien asunta. Okupatzeko eskubideak, ondasun eskubideak, premiaz okupatzeko deklarazioaren onarpena boskatu egin behar da, ez da zalantza egiten oso zer dut zuen, boskatu egin behar da, aldeko boskak, hau ere, hau batez. Zegarren puntuan, EH Bilduk Kuban egoeraren inguruan mozio bat aurkeztu dau, eta gero goizien jaso dugu EAJ-tik be, ez da, mozio horren inguruko, beste testo bat, eta orduan irakurriko dugu zizek igual ordenien. Bale, garbine irakurriko dau. Kubaren egoerari buruzko mozioa. Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak Kuba terrorismo babesten duen estatutzat jotzea zinikoa da, eta nazioarteko zuzenbidearen urraketa argia. Izendapen hori 2025ean kendu zuen Obama administrazioak, ebaluazio sakun bat egin ostean. Alabaina, Trumpek bere aurreko legegintzaldiko aginteko azken egunetan berriro ezarri zuen Kubaren aurkako gerra ekonomikoaren azken ekintza gisa. Izendapena ankerra da. Kubako herriari ahalik eta sufrimendu handiena eragiteko diseinatuta baitago. Bere ekonomia ito egiten du. Familiak lekualdatzera behartzen ditu eta laguntza humanitarioaren fluxua ere murrizten du. Nazio Batuetako adituen arabera, izendapen horrek oinarrizko giza eskubideak ahuldu ditu. Hala nola, elikadura eskubidea, osasunerako eskubidea, hezkuntzarako eskubidea, eskubide ekonomiko eta soziala, bizitzeko eskubidea eta garapenerako eskubidea. Izendapena ilegala da. NB-ko aditu juridikoen arabera, estatuen berdintasun subiranoaren printzipioa, estatuen barne kontuetako eskuhartzea debekatzea eta gatazka nazioartekoak modu baketsuan konpontzeko printzipioa urratzen baititu. Izendapenak eragindako muturreko eta lurraldez kanpoko zigorrak, beraz, nazioarteko zuzenbidearen urraketa argia dira. 2024ko maiatzean, Ameriketako Estatu Batuetako Estatu Departamentuak azkenean Kuba terrorismoaren aurkako borrokan Ameriketako Estatu Batuekin guztiz ez kolaboratzeagatik zigortzen zuen zerrendatik kendu zuen. Baina hori ez da nahikoa. Kuba
oraindik ekonomiaren esparru internazionalean pairatzen ari da. Bere bazterketa ziniko, anker eta ilegalaren ondorioak. 2025ko urtarrilean, egun gutxiren diferentziarekin, Biden administrazioak Kuba terrorismoa babesten duten estatuen zerrendatik kendu zuen. Eta nazioarteko komunitateak pozik hartu zuen erabakia. Hala ere, ondoren, Trumpen administrazioak, berriz ere, terrorismoa babesten duen estatu gisa izendatu zuen Kuba. Eta horrek, berriz ere, ondorio larriak eragin ditu Karibeko herrialdearentzat. Erabaki proposamena, Markinas Hemengo udalak Ameriketako Estatu Batuetako gobernuari eskatzen dio Kuba terrorismoa babesten duten estatuen zerrendatik kentzeko. Eta bi, Markinas Hemengo udalak Espainiako Estatu gobernuari eskatzen dio neurri irmoak eta berehalakoak har ditzala Kuba zerrenda horretatik kentzea sustatzeko. EH Bildu udaltaldea. Monsiño, honen aurrean beste testu bat aurkeztu duzu, ez dakit testu bat eskatu, edo zein da zuen proposamena? Bueno, lehen gota apur bat, oso ondo, zaren dut esan. Eta apur bat, kalderi edo, nolabait, zeraitxikoa, zeraitxikoen, igual, ez? Eta zeraitxik ez, izango zen erantzunea, Palestina buruz egin dugu berban, nolabait ez, argi eta garbi. Zeraitxik ez beste herrialde bat, igual ez. Gai hau, Europako Parlamentu maiatzin erabili da, egun horregaitxik izango da, datorrela hortik. Eta Eusko Legebiltzarrak 2023an bukaeran izan zen. Eta, AJak adostasun bat lortuan testu baten ingurun. EH Bilduko aurkeztu dabena ados jasotzen dago guk aurkeztu dugun testuek. Baina, beste puntu batzuk eta bere sasoien 2023an adostasun hori lortu balez AJak. Horregaitxik beste testu bat bai. Eta laburrera, eta izan burun nolabait, EAJaren mozio alternatiboa Kubako egoerari buruz. Doke puntu batzuk, eta lehenengoko da. Markinas Hemengo udalak Kubako agintariei, Partido Komunista de Kubari eta Kubako gobernuari eskatzen die, presaz eman dezatela nazioarteko zuzenbidean jasota dauden estandar demokratikoetarako urratsa. Bigarren puntu da, Markinas Hemengo udalak Kubako gobernuari eskatzen dio, Estatu Batuarekin 2016 irekin zuen elkarrizketaren ildotik jarraituz, irekiera demokratikoari heldu diezaiola eta giza eskubideekiko, zein eskubide ekonomiko eta sozialekiko errespetua bete dezala. Hirugarren puntu da, Markinas Hemengo udalak Ameriketako Estatu Batuetako gobernuari exigitzen dio berehala ezabala Kubari terrorismoaren estatu babesle jarri dion ditu. Puntu hau izango litzateke, EH Bilduko aurkeztu denetik. Laugarren puntu Markinas Hemengo udalak eskatzen du Ameriketako Estatu Batuak Kubari ezarritako enbargoa berehala kentzea. Eta Markinas Hemengo udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio orain arte bezala jarrai dezala Irlarekin egun dituen harreman sozioekonomikoekin eta garapenerako lankidetzaren bidetik gauzatzen ari den proiektuekin. Markinas Hemengoan 2025ko uztailaren 8an EJ Markinas. Laguntxu bat, esan duten moduen jasotzen dago, zure mozioa. Hau, ja dozente daukelez, eta hone gauzak, ikusten gogurez gisa, Eusko Legebiltzarrekin eta guten ditzela, hori testu hori hartu dugu. Berez, nolabait aztenegoa, baina ez, guinak aurkeztu daurako, bisek, adoz egota ginke, hori posible bat dira da. Ez dakit hori posiblea, ez da baldetu, baina esan gurean galdingo dugu eta bestea mazten edo. Suposatzen dut, mozio bisek onartzea posible da, pasatzen dena, oraintxe, nahi dena petzetan, erokal jakin erazin behar. Bi testu bat osantzekoa badira, honik proposatzen dut, igual, orain ez bozkatzea, lagarrenke hurrengo eta igual ladostu genke, ikusi duzena gaitik, mezu asko oso antzekoak dira, bestela, hilko bat bozkatu, bestiak, azten biek aurrera urtengo dabe, eta ez da ganorazko ez da. Bilatzen bitestu osantzeko zer mirabe bat. Bili konparatzen ara bitestuta zein da gure.
Itxegin hemen, edo? Bueno, nire iritzi zen, zuen mozinoko lehenengo eta bigarren puntu di eskarizek Kubako errezai. Ez dakiz zemak eskatu duan jakon Kubako errezai, ez dakiz zelako neurri sekarteko, total itxota dauenin eta ez daukenin ingo maniobrabilidade ez daukenien eta bizirauteko ez du guztien dauenien. Bat eitzen dugu, laugarren puntu igual jasoko gendute, eurial gehitzuko geundixo, edo aurkeztu dugu nahi, Martina Semengo udalak eskatzen dio AEB-ko gobernuari Kubari ezarritako embargoa berehala kentzeko, hori txertatu bat dugu, eta bosgarrena onartu bat dugu Martina Semengo udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio harremanetan jarraitzeko, harreman ekonomikoetan jarraitzeko. Nik ikusten dut, lau eta bosgarren puntu guria txertatu alpako zela, ez dut uste, itxitxe da, Kubai ezer eskatzeko modun gau eseni, justo nazio zaur, zapaldute dagoen bati ez dakizelako arauek eta nazio arteko zuzenbidean jasota duen, ez dakizel eskatu aljakon. Gabine, eta hori, hartugu testu hau, aprobateko egun bakarra darako, eta 2023ko da, azaroku, esan, jabadoki, denboratzeko bai, ez. Eta, horrelako puntu bisek komentu dugunek, ez da bai dago hemen, Martin Semengo udaletxen emotien, ez dut usten nire dago kiganik, aldarritzen bintzat. Bai, igual, lehoko puntuetatik, igual, irekiera demokratikoa, hauteskunde batzuk, igual, ez dakit ez, nola bait, dano hemen, hauteskunde ireki batzuk eta libre batzun alde uste hori. Eta ez dut nahi bat entan sartu, baina igual, da hori puntu hori aprobat, nola bait, igual, nik uste dut, Kubako gobernuek, beste dozen gobernulez, nola bait bermatu biko leuke, aukera hori emotie, dano modu. Nola baitz ozer esatearen, baina, ez entzuten ez aurkeztu genuen, giz esateko bai, milot esan, guentak egin zeta probat, bai ez. Debate hori, oso garrantzitzu da, ez dugu zengo ez, argita garbi, igual, beste toro baten, dago, piso morraitzik, honga ez aurkezteko tambe bai, nola baita azaleratu bai, danok guzteko jakun eta hemen badaukegu irekiera demokratiko hori eta Kuban biziko banintzeko guzteko baten aukerie oskatzeko eta zabortitu jakortzu bat, baina egon dena Kuban, pai bat aldiz, pertsonalki neu, ondara urte batzuk, desente bai egizera eta hori aldatzen da eta aldatzen da eta ezagun batzuk, familixi urrola batzuk bada zan bizi izenak eta nola baitzo zertxu jarraitzen dut. Ez da erretza hori aldauena eta danok ados hau esenan argi eta garbi mantendu eta ez. Garbinek egindako proposamenaz, eta ados dagoesan puntuak jaso, Garbinek identifikatu duzuz, hirugarren puntua seguru, gero eurek egindako pare bat puntu ekarpena betxertatu. Kompromotxo bat irekiera edo aukeri eukitzea, etxarra nola bait. Betxartanak nola bait eukitzeko aukeri, ez? Hori nik uste argi geratu dela, gure mozinoaren helburu esan, estatu batuak Kuban egin jarrera eta emotia tortillari ez da multimotia, da ikuspegi orokor bat horretz, atzoia erabakien duen, ikuspegi orokorra hori ikusten duelako, eta metxe bakarra, eta 2023ko behizen da, argi dauke 2023ko da bai, eta asko lege ditzareko, zen esan, ez da. Bai da 2023ko, bai, baina eitzen dutze referentzia bigarren puntu horretan,
Europar Batasunarekin leuken elkarrizketa ildo bat, baina 2016. Ja. Orduan, bi urteaz. Bai, Eta bigarren puntu hori da pixkat despasatu. Nik bakarrik bi hitz hartu txoaz, irekiera demokratikoa. Lehoko bi puntuta, ez dikizitz. Baina, bueno, ni oso modu benetan, ez? Izan modu benetan. Hau, benetan. Tranpieltzen da honenak, munduko honenak. La leche, ez? Ubertatzen bada, ez? Ekizun da. Boskatu mozino bakotza eta... Edo bai, ados ere, guk irigenke eindan garbinik egin daben proposamena iradoz gogoezela, eta gero hori izena mozino ere, bata azken batean, zuena zut aurkezteko ez adoz gogoezen, baina gero bai gure aldenik esan, nola baita esan hor, guztien dugula QAP beren herritxarra gaitxik eta beren gizarte gaitxik bai leikela prozesu demokratiko bat eta gozak eta bat eskunde batzuk. Nola baita esan geteko, baina apur bat, ez dugu EAJaren, nire EAJaren esenen egiten baizik eta lehoko bi puntu horiek hartute nolabait bi esan dira irekiera demokratikoari. Nolabait, guk hori esan dugula, ez da egur mozinioen ez doie, baina bai guk nolabait esan gure iritziz mozinioei buruz, pero ikigarri bat moduan. Zaten da, testu bat gauza bat, eta erosetan argumenteten da, ez iratxakate beste gauza bat, ez? Argumento, mozinoak normalen bizitzen diret, testu bat, baina gero... Zertzateka borgo izene, orkestuta gondalez, ez dugu gire margenik igual adosteko, zazakit. Baina, lasai, guirek itxe gauze direzuna, benetan. Eta garbinekin dagoen proposamena, irugarren kasi lauta egumaraian oso hartu, baina lauta gehitxu, eta horregaz osatu den testu bat, eta gero aktan aparte hori izan dut, guk ikustu gola testo bat, irekiera demokratikoa egitzen egiten zebala. Opunto, beste gari. Hori egin izan, ez ditu. Txartu azaldu gana, hori, olentxe, azaldu gana zera ustat, bai. Ados, onduen, olentxe, bai. Ulertuta da urtano gaitxik, iratxe erraintegia be bai, ulertuta, dana bai ez da. Bai, nik ulertuko dutena gara, suposatzen dute boska bat egingo zuela, eta abstenitu barik danak zauziela ados. Beti jasuta, hirugarren puntu bat dineta, laugarren eta bosta jasuta testu honetan, eta aipamen bat egin testuan edo aktan, hori irekiera demokratikoarena. Eta bilatzen den testua izango da, laugarren eta bostagarren puntu hori behitute. Hori da. Bai. Nik galdera bateko zurtzeko, nola bidali behar dugu? Bertan egiten da, borgo zinean esaten dira? Hori, baina irakurtzen dut eta esaten da estatu batzuetara, baina estatu batzuetara. Embajada, Madrilgo embajada. Madrilgo embajadara. Ez? Zengo da, igual Trump egiatu. Etxe zubira bizan. Logiko da, embajada batera zuzentzia, bere embajada nio da bidiratu bere gobernuari. Bino nike espentza hori. Vale, listo. Bai, buskatu hori ez adostasunaz, ez? Hori da. Eta zazpigarren puntua hartutako erabakien, barri. Nik irakurri doanetik. Ez da osanatzerik, eta ja, zinegotzien galderak. Ez galderik, ez daukegu, denporona jaizetako gugu. Errespetuz, bizi gaitz izan eta disfruta dugun, denok akarraz, gauza guztizik bastarri intzitxe eta erasoarik, noski behitz, errespetuz, eta denok denporona dugu usteot, eta eskerrik asko jailatzaldia, eskerrik asko mundu guztiak, Aurrera pisa, Denborik ez,
Hoxe, bueno, euraldia lagundu daizkile, posible bada, hoxe, jaixik eta ia nalagotu da izan, justo gogoratzie, justo pleno aurretik, ordezkari politiko jaso dugula eraso matxistia aurre egiteko herri protokoloa bigarren urtez itxeuna, lanketa itzen da eragileekin batera, gauza oso positiboa dela, formatzen da bizera, bai galangileek, bai herriko eragile ezberdinek formatu dire, tabernarixek, herrixe mobilizazio eta formakuntza bat jaso dela, ordezkari politiko bai, espero dugu protokolo hau erabili behar izateak, baina erabili behar badabe, aldogun neurrexen, eraso horreri aurre egiteko modurik eta eraginkor, eta batez be, biktima babestuz, eta hoxe nik esateko. Ondo pasan, pasan, Bixerra elkartuko arratzaldeko... Ai, Bixerra, etzi! Parkatu, aurrera zuen Etzi bez, Etzi da, mugu Eguenetan etxe dugun ez nila gara Bixer. Ni gauzatxu bat gehitzu, neure parkeletik, jaixek garbixete baina, zedez? Garbixete baina,